zar eta zuaitzi jantziak, urratz bat egin eta adar utz. Urratz bat egin eta adar utz, oroipen txori ez zeuden, beterik nik usta bat batean, egoi eragin ziten. Uztailan 17an, hasten dira tropak mugitzen, Ipar Afrikan, eta 18an, toki batzutan, tokian tokiko agintari militarrak, indarrez kalea hartu eta beren indarra jarri nahi dute. Biturri nortzien hiru kuartel, da kanpea bezinoa 4. Besteran zapat ben, goio zen Franco Korrik, baina, esan radiorik, ez telebizio zen, guzkentzen entero. Da domaka goxean, joan nintzen nire etigaz, mesala. Da abusu nortzien, ja milizianuek esaten ja voluntarioak, esaten gerrek urten dugula, eta haiti esatzen, nozozi bat, eta euskaldurek, dako guak, eta mesala. Ez da gizu gerrek urten dugula, euskal entereu. Gerrek urten dugu, Biturrin urten dugu gerrek. Da, Franco koituz kuartelak eta hor dutxe entereu, haite entereu, haik esan da, entereu ez. Bueno, igartzen zan ja aurretik, ez da, matxinatuen mugimendua nola zeuden, eta, bueno, egia esateko errepublika sortu zenetik, ja zeuden, zurrumurruak eta botere ekonomikoek nahi zuten hori hankasgora sortzia, ez da, errepublikarekin gustura ez zebizelako. Eta euren arma ero atxikia izan zen, beste erligiaorena, botere militarra, nekazaritzak eta horrela, ez da. Txakua zen, uztailaren 17 zuzen ere, zelan hasi ziren, adibidez hemen dago eskola bat oso importanteena dena, eta zer esanik ez, garai horretan eskola armeriza, eta eure zeukaten kurso amaieraren afariza, ez da. Beraz, zeuden hor Untxagako taberna baten, afaltzen, eta nola gabeko behatxeak aldian, entzun zeben nola matxinatuak hasi zirela mugimenduak eitzen, zeo zer arraro eitzen Afrika partian, ez da. Hori ikusita joan ziren ayuntamentora, armak eskatzera, jakinda, Ibarren armaren tailarrak eta oso potenteak zirela, ez da. Eta ayuntamentoan zeben onartu armak banatzea, ikusita tontokeriza bat izango zala, egun bateko tontokeriza, eta nun gainera eta Afrikan, ez da. Horren eragina Ibarren Euskal Herrizan, printzipioz ez zeukaten inungo importantziarik, ez da. Eta guztiz ere, nahiko urduri gelditu ziren, bertako gazteak, konsientziatu da. Belarar gaiztoak jan ditu, nire bidezka izkutuak. Ale bakanak dakartzin, bide gaineko mastiak eta hortziak peitu du iguzkin. Beste militar batzuk, begiratzen ari dira, ez daude, legez kanpoko ekintza horren alde, zuri legez kanpoko ekintza bat zen zalantzabarik, eta beste toki batzutan, aleginen saiatzen dire militarrak, baina gizarteko eta agintari politikoak gai dira, militar horiek beste laguntza batzukin, erasoa gelditzeko eta beraz barriro errepublikako agintariak, legezko agintariak legean mantentzea agintari gisa. Euskal Herrian zehazki zer gertatzen da? Iruñan eta Gasteizen militarrak berehala kontrolatzen dutela ingurua. Eta ez dute ezelango erresistentzi naharmenik ondo planifikatuta zeukatelako. Eta beste batetik toki hauetan, bai Gasteizen, bai da batez be Iruñan, trama zibil indartzu bat du tradizionalisten bidez. Eta tradizionalista hauek horrez gainera armada barrirako gerra hasteko prestatu egiten dira. Había mucha tensión, ¿entiendes? Ya se sabía que habría algo, había mucha tensión.
y no vas a creer que ellos se movieron, ¿entiendes? Franco se movió, como estuvo en África, se movió por la parte del sur, pero por aquí no había tanto. Por aquí ya dieron tiempo, ¿entiendes?, a los partidos. Aquí dijo, coño, pues se ha sublevado Franco contra el régimen, el republicano. Bueno, y Franco y Queipo de Llano y todo. Casualmente, pues las osadas que hablaban por Queipo de Llano, las osadas que decía por radio también, lo que se comía aquí, joder, que teníamos que echar mano a las ratas para comer y todo. Joder, pero muchas cosas de esas, ¿eh? Bueno, indarkeriarekin lotuta dagoen edozein gatazkatan, ikusten duguna da garrantzia handia daukala momenturen baten egia ateratzea. Esaten dugu gatazkek berradizkidetze helburu bat eduki behar dutela, bide bat, eta bide horretan batez ere gehien sufritu zutenen egia ateratzea eta rekonozitzea oso garrantzizkoa da. Gainera, gatazka batzuetan biktimek biktimizazio bikoitza jasaten dute, gure gerrate zibilean bezala, batetik galera izugarriak uki zituzten, baina bestetik ezin izan zuten gaia hitz egin hainbeste urtetan. Kasu honetan bereziki garrantzizkoa da jende horri aukera ematea adierazteko beraien bizipena eta leku bat emateko beraien narrazioari. Lehenengotan esan ez, importantzik inogemon, hemen 8 egunean, esan ikusten esatako movimiturik, eta 8 egunean egon hasi izan, inurin sindikatuak, PNV esan erregolarra desididan zure martxan aztea, eta inurin sindikatuak egon izan, sindikatu republikanoe, PSOE, eta Acción Nacionalista Vasca, eta beste popular edo bai. Eta horrekin Monteurien, kuadribiek edo personal, zeke zelete batzuk besoan imini, bezala da eskopetakaz Urteurien kaminora. Gipuzkoan, Donostin, armada badoa Donosti okupatzen, baina Frente Popularreko eta batez be anarkistek eta batez be Frente Popularreko jendeak eraso egiten die militar hauei, eta militarrak ozta bere azkenean joan behar dira kuartelean, eta kuartelean galdu egite dute. Militarren nahia eta oso nabarmena izan zen hori, bere helburua zen mugara ailegatzea. Garbi dago arrazoia, ezta? Alde batetikan, Frantzian zegoen ezkerreko gobernu bat, orduan euren bildurra zen, ea errepublikara ailegatuko ziren armak Frantziatik, ezta? Orduan, buru belarri sartu ziren helburu horrekin, eta horrelako konbate oso latzak eta zu eman ondoren, Irunera, irailaren 5an sartu ziren bertan, ezta? Eusko Alderdi Jeltzaleak argi eta garbi eduki norantza egin behar eban bere pausua, bere ibilbidea, eta orduan bere alderdi guztiari esandakoa zen momentu aretan bere bidea, guztien bidea, autonomia lortzea zala, eta autonomia hori lortzeko derrigorrez bide demokratikotik joan behar ginala, eta orduko bide demokratikoa errepublikaren eskuan egoa. Urte goien zitela. Zuek zarpildu itzalian, lehenera norke kardaken, zabal naroan nuen baratza, gaurain estu, gaurain gabe. Zalantza handia zegoen, zer egingo ote zuen Eusko Alderdi Jeltzalea. Ez da ahaztu behar, Eusko Alderdi Jeltzalea alderdi konfesionala zen, katolikoa zen, eta altxatu ziren golpe militarren alde jartzen zirenak jangoikoa eta katolikotasunaren izena erabiltzen hasi ziren. Eta hor
jeltzaleek benetan halako zalantza, kontzientzi zalantza handia zuten. Benetan posible zen katoliko batek, beste katoliko bat hiltzea, hori legezkoa zen, eta da itzole eta horiek egon ziren pentsatzen, eta horrelakoak hausnartzen, da hor kontzientzi iragozpen handiak gertatu ziren, baina azkenean, belaunaldi gazteko buruzagi hauek lehenetsi zuten Euskal Alderdi Jeltzalearen lehen jomuga euskal aginte politiko bat lortzea zala. Eta ikuspuntu demokratikotik lortu behar zala, ekimen demokratiko lortu behar zala. El Partido Nacionalista se encuentra en una encrucijada. Se encuentra en la encrucijada de que la República había tenido una etapa muy mala donde había habido levantamientos, muertes, habían matado a cantidad de gente, curas, esto y tenía mal eso. El Partido Nacionalista aquí se cuidó de organizar la propia defensa de todos los centros estos para que no pasara nada, y así ocurrió. Y claro, el Partido Nacionalista había una división interna de los más avanzados, decían, pues bueno, pues aquí vamos por el camino con la República, ¿no? Y había mucha gente que pensaba también que se podía quizás sacar más tajada por el otro lado. Entonces duró mucho tiempo el partido, duró mucho tiempo en decidirse, lo menos un par de meses. Si no fue un par de meses, un mes largo sí. La decisión del partido, pues claro, como decía, había habido conversaciones por parte de los dirigentes del partido, había habido conversaciones con los sublevados, que claro, pero llegaron a la convicción de que por ahí, que los sublevados no estaban dispuestos a conceder nada, ni esto, que no estaban dispuestos a conceder. Entonces para el partido se le dio el peso de que tenía que tomar una decisión ya porque era urgente, y entonces se decidió por esto. La única petición que hacía el partido era que se aprobara el estatuto. Se aprobara el estatuto para esto. Espainiako parlamentuak onartu egiten duela Euskal Estatutua de Euskal Aginte Politikoa. Eta zuri bakarrik ordainez edo kolaborazio horren adierazbide bezala, hiru jok katoliko izanik Bigarren Errepublikako gobernuko ministro bihurtzen da. Eta hor gertatzen da Euskal Herriko garaikide historian edo gaur egungo historian momenturik garrantzitsuena. Eusko Jaurlaritza bat aginte politiko bat antolatzen dela, parlamentua ezin da bildu, Euskal Parlamenturik ezin da bildu, ez dagoelako ezelango baldintzarik, elgetan daude burukaldiak, eta Gernikan gobernu bat antolatzen da. Eta Eusko Jaurlaritzak aurrerantzean, 9 hilabetez, hartzen du gidaritza berri bat. Eta horrazten da beste fase bat. Eta gobernu hau, azpimarratu behar da, konzentraziozko gobernu bat dela. Gerrak horretan drama bat dakar, ez? Jente religiosoa, gerra baten sartzen danean, eta erlegio horren areizeak, arrazoia, beste taldari moten badautzo, norberaren sinismena, norberaren erlegioa geratzen da apurbet kondenatute. Hereje bat izango balitz, persona bakotzak bere burua hereje bat izango balitz ulertzen dago, ezta? Eta hor beste drama bat dakar horrek, jentearen kontzientzian eta ulermenean eta golpe gogor bat izan zen.